egin nahi izan dudana ez da bakarrik nire bizitza kontatzea, baizik eta norbaitentzat irakurlearentzat, adibidez irakurle gaztearentzat gehien bat, baliagarria izatea ere, puto boomer horrek ze kontatzen duen, ez da? Gure belaunaldian autokritika falta ikaragarri bat da. Eske nire belaunaldian kriston borroka izan ziren, eta bai, eta bere belaunaldian ez, ala. Sareetan gertatzen dana kontrolpean dagoela, ez da? Zenbotako borrokak egin daitezke horrein kontrolatuta dagoen mundu batian, ez? Kaleko borrokekin gertatzen gauza bera. Kontrola askoz gehiago hasi da, ez? Normalean laik pilo bat edortzen ditut, baina gaztaren mobidak eskaintzen ditu denean, 4 pavos, eta gainera komentariak dira beti, que mundo más asqueroso vivimos, guda, segatxe, txarra da guda, y tal. Joder, ez da guda bat, la hostia. Entzuten baduzu gure ordezkari politikoak esanez, gure industriarako aukera bat izan daitekela, eta hostia. Mesedez, nola goaz. Nabaritzen da argi eta garbi ETB bat ez dela bat izaten. Zeo zer benetan larria edo garrantzitsua gertatzen denean, ETB bat bihurtzen da ETB 2 edo 4 edo 12, ez? Euskadiko Ezkerra nengoenean da hori ez neukan horren garbia demokrazia bera interesgarria zenik, ez? Gaur aldiz, pentsatzen dut, kontzeptu hori azpimarratu behar dela, indartu behar dela. El poder corrompe, esaten dana, eta el poder absoluto corrompe absolutamente. Beti esan dana, ezkerraren bilakaeran oso interesgarria izan da, historian zehar ikustea nola trampa horretan behin eta berriz erori da. Demokraziaren beste atal interesgarri bat, ez? Sindikalismo gehiago, demokrazia gehiago, ezta? Demokrazia azken finean izan beharko luke argia eta takigrafoak non nahi izatea, ezta? Sindikatuak dira takigrafoak, lekukoak izateko, ez? Eta nolabait konpensatzeko patronalaren boterea, ez? Lelorik importanteena gainera izango litzateke hori, ez? Esaidazu zer egiten duzun, eta ez ze aholkatzen duzun, ez?